Lehenengo eta behin, eskuak ondo garbituko ditugu, bai? Eta errezetarekin hasiko gara, bale? Lehenengo eta behin, ur epela botako dugu, ur epel pizkatxo bat botako dugu bolean, bai? Eta jarraian hartuko dugu lebadura freskoa eta desegingo dugu, bai? Lehenengo eta behin, eskuarekin eta pizkanaka irabiatzen joango gara, bai? Hartuko dugu irabiagailua. Bale, orain hartuko dugu azukrea. Azukre guztia bota dugu. Jarraituko dugu irabiatzen pizkatxo bat. Eta jarraitzeko hartuko ditugu 6 koilarakada irin gutxi gora bera. Bat. Eta irabiatzen jarraituko dugu. Bale, orduan, irabiatzen bukatzen dugunean, bai, hau kenduko dugu, eta ordu erdiz utziko dugu reposatzen, bai? Reposatzeko jarriko diogu film papera gainean, bai? Ondo tapatuta alde guztietatik, eta hori eta gero, zapi bat jarriko diogu gainean. Bai? Eta horrela, 30 minutu. Bale, orduan, ja pasatu da ordu erdia, eta kenduko diogu plastikoa, eta ikusiko duzuenez, gure masa pizkatxo bat handitu da. Bai? Orduan orain dauzkagu olioa, gatza, ura epel, pizkatxo bat berotu behar izan dugu epel egoteko, eta irina. Eta joango gara pizkanaka osagai hauek botatzen, eta eskuekin masa egiten. Jarraitzen dugu, irina botatzen, eta era berean nahazten. Eta bukatzeko gatza botako dugu. Eta nahazten eta nahazten jarraituko dugu, dena masa oso bat egin arte. Bueno, egon gara 10 minutu masa hau guztia batera jartzen, eta orain botako dugu olio pizkatxo bat eskuetan masa hobeto kontrolatzeko, bai? Eta egingo duguna izango da pizkatxo bat masa honi lauki zuzenaren forma eman, bai? Aplastatuko dugu eskinetara, eta joango gara tolesdurak egiten, bai? Goitik berakarriko dugu, betik gora, eskumatik eskerrera, eta eskerretik eskumara. Eta horrela egingo dugu zenbait alditan. Pizkatxo bat, bola egin eta gero, bola hartuko dugu, olio pizka bat botako diogu, bai? Ondo nahaztuko dugu eskinetatik, ez pegatzeko gero, eta jarriko dugu ogia erdian, eta orain zapia jarriko diogu gainean, eta utziko dugu 2 orduz bera bakarrik reposatzen. Bueno,
pasatu dira 2 ordu baino pizkatxo bat gehiago, eta ikusiko dugu nola handitu den masa, bai? Ikusten duzue, noraino igo den, eta oraintxe plastikoak kenduko diogu, eta masa botako dugu mai gainera, bai? Bai, behin egu daukagula, botako dugu olio pizkatxo bat eskuetan. Bai, eta joango gara ogiari bueltak ematen, bai, pizkatxo bat bola eginez. Bueno, pizkatxo bat bola egin dugu, eta orain jarriko dugu bandejan, baina lehenago botako dugu olio pizkatxo bat, ez pegatzeko. Bai, eskuarekin pizkatxo bat igurtziko dugu. Bai. Eta hemen gainean jarriko dugu ogi zatia. Bueno, eta orain, ogia ia prest daukagu, jarri dugu labea 200 gradutan 5 minutuz berotzen, bai, berotzen joan dadila labea, eta orain, ogia bertan daukagula, 4 mosketatxo egingo dizkiogu, bai, pizkatxo bat sakonak. Orduan, sartuko dugu labana, bero daukagula labea, ogia hartu, eta bertan sartuko dugu, bai? Labe barrura, eta jarriko dugu 200 gradutan, eta 45 minutu. Eta ja, itxarotea besterik ez da falta. Bueno, pasatu dira 45 minutuak, eta ikusiko dugu nola geratu den ogia. Bueno, itxura oso ona dauka, bai? Oraintxe, hartuko dugu horrelako bat, eta azpitik airea pasatzeko jarriko dugu horrelako toki batean. Bueno, moztuko dugu ogia ber zer moduz geratu den. Bueno, begira hau. Super gozoa. Ale, oraintxe zuek probatzera. Agur!